Bueno, esango nuke Anje Dualde aurkezpenik beharreztun musikaria dala. Aurkezpena nere kontu utzi dezue, baina esango nuke aurkezpenik ez dula behar. Hemen bilduta gauden guztiok esango nuke, bere ahots goxo eta atsegin hori ezautzen dugula, ez? Ahots beroa esango nuke dela. Eta seguruna gehientsunok unkitu gaituztela bere doinuetan zabaldu ditun mezuek, eta esango nuke dantzatu eta abestu ere egin dugula gehienok, ezta? Nik esango nuke aurkezpena baino gehiago musikari honek bere ibilbide luze eta oparoaren errepaso bat beharko lukela. Azkenian oso musikazale izan geanok eta jarraitu zaituztegunok ere memori plakoa daukau, eta askotan hainbeste urtean egin dituzun gauzak eta merituak ahaztu egiten zaizkigu. Eta holakoetan ze gelditzen zaigu? Gelditzen zaigu aitorpen bat, persona horrekiko, zurekiko, baina askotan topikoari heltzen diogu. Ezin akordatuz egin dituzun gauza guztik, gelditzen gea topiko batekin, ezta? Zure ustez, zure ibilbidea labur bildu dezaken topiko horrekin. Eta zure kasuan esango nuke, hasteko eta behin, askok esango genuken topikoa dela Euskal Rockaren aitzindaria zarela, ezta? Michel Ducorekin batera errobi sortu zenuenean, eta behar bada Niko Etxarten lanarekin paraleloan, edo. Hori izan diteke topikoa, egia ere bada, baina zer da Euskal Rockaren aitzindari izatea? Zer da hori gaur egun Euskal musikan hainbeste talde eta hain variazio handia daukagunean, ezta? Behar bada, ez diogu nahiko balore hartzen hitz horri, aztutzen baldin badeu egin duzun guztia, eta ez badugu bere kontestuan jartzen. Testu inguru horrek emango digu, seguraski, Euskal Rockaren aitzindari izateak ze balio handia dun horrek esango digu, ezta? Eta hain zuzen horregatik nik proposatu nahi nuena, zera zan, zure ibilbidearen errepaso kronologiko eta lineal bat egitea. Zure ekarpen guzti horiedanak bere testu inguruan jartzea, benetan konturatzeko zure lana ikaragarria izan dela. Eta hori dio, zure zale izan dan batek, baina ez hori bakarrik, musikan zaletu izan naizen aldetik, eta talde asko ikusi ditudan aldetik, esango nuke, zuen ekarpena ikaragarri importantea izan zala, Euskal Rockaren inguru hortan, besteak beste hemen basamortu handi batean ginelako, errobi garaian hemen debekua besterik etzegolako, eta beraz, desente berandugo etorriko zenaren mugimenduari aurre hartu zeniola, eta hori, nire ustez, txalogarria da. Beraz, proposatzen dudana, hoxe da, zure abia puntura joko dugu, eta zurekin batera, zure bizitzan barrena, gaur arte bidaia bat egitea. Beraz, hortzi dihoa lehenbiziko galdera. Nolako izan zen zure nerabezaroa? Ze, esan beharra dago, nerabezaroa dela askotan grina askoren iturburua, ezta? Beraz, errepasatu dezagun pixka bat. Nolakoa zinen zu nerabezaroan? Jakinez joan den mendean sortu nintzela eta joan den mendearen erdian gainea. Nin nerabe nintzela, hirurogeita lau bosta, zela, esan ginezake, hirurogeita bosta. Eta ni orduan liseoan nintzen, Baionan, ikasketak egiten, edo, eta han ez dakit, jende ikasle mundu hori oso heteroklitoa zen, bazen gizarte aldeko jende oso desberdin asko, eta ni bezalako beste batzu tartean, musika mailan ere bazen denetarik, eta hor ziren, garai hartan ziren rock musikaren
inbazioa esagin ezake, orduan zen garaiura, 60an hasi zena, gutxi gora bera Elvis Presley eta horako jendekin, eta garai hortan ja hasi ziren ingeles taldeak ezakunak egiten. Ni Uztaritzetik nentorren, eta Uztaritze Baionarentzat beti zen, barrualdeko herri bat, eta ez dizut esaten garazikoak zirenentzat eta beste. Eta guk baginuen etiketa berezi bat, guk giren baskurak, baskura etzen, ez baske, ez da baskura. Eta gizan, nire nintzen sobera konsiente, Euskaldun izatearen konsientzia intelektual, filosofikoa, ez naukan naturala zen, eta beste. Baina hitz horrek, ez dakit, hitz hori hartzen nuen, hola mespresu bat bezala, mespresu bat bezala azken finean zen. Eta horrek, nunbait, konsientzia bat sortarazi zidan, euskararekiko lotura nolazpeit galaraztea edo. Ez dut esan nahi galdu nuenik, baina behintzat olako alge pixkat sartu zidan, eta ez niri bakarri bezik eta ni bezalako gehiener gauza bera gertatu zaie, eta izan zen olako reakzio bitxi bat, esan nezake euskal kontzientziaren galera edo murrizte bat behintzat bai. Baina beste alde batetik, lehen aipatu dutan ez mundutu ezberdintako ikasleak eta jendea baginenez, harremanak ere nahiko berezia ziren zen, nik ordurako, ez dut esan nahi musikarekiko lotura berezirik banuenik, baina sena nunbait bai. Ni hasia izan naiz, familia bitxi baten, nun aitak osabak eta beste aitionak, aitatxik oso ongi kantatzen zuten eta bazuten olako aitak Uztaritzeko taldean ere atabala jotzen zuen eta Norrekin eta Michel Abeguri eta bere anaiarekin. Eta ez dakit, hortik bazenez olako zen berezi bat agian bai izango litzake. Baina musika gure Uztaritzen musika nahi bazinuen zure doaia agertu, aukera bakarra zen klika deitzen ziotena, fanfarrea. Baina ez fanfarrea instrumento elaboratuekin baizik eta kleroiak eta atabala eta hori. Eta nahi bazinuen zerbait egin musika mailan, aukera bakarra hori zenuen. Ez, nire auzoan zegoen gizon adineko bat, harek organoa jotzen zuen elizan. Eta bere semetxia, bere bilobarekin laguna nintzanez, behin entzun nuen etxian pianoa jotzen. Eta ni gelditu nintzen, hostia, hau zer da. Eta joan nitzaion, hurbildu nitzaion, eta harek segitzen zuen jotzen, eta laukoten ikusi nintuen, eta gustatzen zaik, eta hori, eta nahi badok ikasiko diat pixkat, gogoro gukek, eta bai. Baina hasiera txarretik hasiko zen, baina lehenik solfeoa ikasi behar duk. Hori izan zen eretzat, ni matematikak hastio izan ditut bizi guzian, eta solfeoa nola ez. Eta abiadura txarretik hasi ginen, eta hor gelditu zen afera. Eta gero behaz lizeora sartzen naiz, eta hor badakizue bazegon diskatrukaketa bat, lehen ziren vinilo txikiak LP edo ditzen zienak, eta orduan batak besteari pasatzen egin dituen, eta Rolling Stoneen azkena baduk, Beatlesen aurra eta bestea, eta nik ez naukan etxean tokadizkarik, eta orduan auzoko batena joaten nintzen, disko batzu
trukatu ez benan laporture bai batzutan. Eta haien entzutera, eta elkarrekin entzute genituen, eta orduan ni erori nintzen salda bero hortan, 14 urtekin. Eta nik uste horrek betirako markatu ninduela, eta laster batian ere lizeotik sortu ziren bizpahiru talde, gaztetxoen taldeak, zen Baionan bazeon, hor konpon deitzen den elkartean ziren, Baionako Arresipean bazeuden lokal batzu, eta han ostegun guziz egiten ziren olako, nola esango nuke, ez ziren lehiaketak, baina bizpahiru talde edo lau, elkarren bat abestearen ondotik pasatzen ziren, eta zuk xamaratzen nuen, zein zenuen guztoko, eta horako gauzak. Eta hor ere izan zen, ez zat, izugarria, hor ezagutu nuen Michel Duiko, berako jotzen zuen, eta hori da abia puntu ezara nahi duzu. Gero, laster batean hasi nintzen atabala jotzen nuen, aita bezala, eta gure herrian, bazeon pestetan etortzen ziren taldeak, noski, eta beti goratuko naiz Arramuntxo eta Kaskaro Jazz eta holako taldeak bazeuden, horiek ez zuten euskal musikarik egiten, nunez diren jauziak. Jauziak eta fandangoak eta hori. Eta ni mirestuta gelditu nintzen, eta behin esenario pian gorde nintzen, amari eskapo egiteko, ze musika entzun nahi nobelako, eta han gelditu nintzen, eta baterianen azpian nengoen, eta eta ara, bateria hortik hasi zen, nire bateriaren ikasteko gogoa, eta uste dutu 15 urtetan, aitak aurkitu zidan lan bat Baionan, barazkiak saltzen zituen olako baiorista edo denda handi batean, eta han, kargatzen dituen, bertxikak, sagarrak, bestiak, eta horri irabazi nituen, beti goratuko naiz, 500 libera. Dirutza zen, momentu hartan, eta 500 libera horiek, klaro, amak galitzizan, eta diru horrekin ze eginen duk. Ni banekien ze eginen nuen. Bateria erosi behar ba. Hori bera, eta ordurako tratua egina nuen, eta bateria kostatu zizaidan 200 libera, eta ni bihotzonekoa naizenez, amari esan, zuretzat 100 libera eman euskitzen. Eta bateria, erosi nuen bateria, zahar bat, larruzko zienak, ez da gitzerenak izango ziren hori, eta klauro, handik, 15 egunean larru guztiak aportu ziren, eta geho neurrikoak bilatzeko izugarrizko lana zen, da situatzeko pixkat, garaia nola zeon. Eta, hortik hasi nintzen bateria sartu nuen etxean, oiuta eta garrasien artean, biztan dena. Baina, nire kasia hasi nintzen, eta tokadiska bat ere erosi zuten, aitamek, eta hori abesti horiekin bateria jotzen nuen, eta ikasten nola hor zerbait. Eta handik, laster batean, kermezak egiten ziren. Kermezak dira urtean behin Eliza kantoratzen dituen festa batzu. Eta han baginen ez dakit beste musikari batzu, gitarrista bat, soinua jotzen zuen bat, klarinetea jotzen zuen bat ere bai, eta igande arratsalde horako batean, erabaki ginuen, proposatu ziguten jotzea, musika egitea, animatzea hori. Eta pila bat gustatu zizaidan, biztan dena, ez musika, baina jotzea eta hori. Eta hortik hasi zen bizkat afera guzia. Eta ustaritzen bizi zen, eta bai, ustaritzekoa zen, garai hartan
fama gero eta gehiago hartzen ari zen talde bat, El Fuego deitzen zen talde hori. Oiga, ez galdetu zergatik El Fuego, ze talde guziek espainol izena zituzten. Perrito Perkal, Juan Paquito, bestiaz da gitze. Eta talde hori biztanen nik ezagutzen nuen, eta era, berak, beraz zen Pantxoa Zentezteben, eskultorea, eta soinularia zena. Eta berak beti esaten zautan, landuzak, eta hori, esperantza pixkat utziz, txaropen pixkat banaukala, eta hori. Baina, tartean beste musikari batzu baziren soinulari soilazienak, eta hasi nintzen, esteietan, bodak edo ditzen zuen bezala, esteietan, eta horako afaritan eta jotzen, bateria jotzen, horiekin. Eta, 77 bukaeran edo, Pantxoa Zentezteben etorri zitzaidan. Bueno, agian neguntan hasiko haiz gurekin, eta hor jotzen genuen nolako dantzaldi, dantzing, ditzen ziren horiek. Igandea txaldetan dantzaldiak egiten ziren nolako lokal batean, Prentania deitzen zena, Leuntzan, eta hor hasi nintzen eurokin jotzen, eta hor ja beste niveleta pasa nintzen. Eta Zen olako abestia jotzen zen? Bueno, hor zen abestirik apenas, oso gutxi, eta zirenak ere, hor gehiena jotzen genuena paso dobleak, fandangoak, martxak, korridoak eta horako gauzak, eta kantetzen ziren, bai, fandangotan, gotzen naiz, bizpairu kantu euskaraz, benen gehiena egiten zena zen musika soila zen kanturik apenas, oso gutxi. Behinan, talde horrek kriston fama hartu zuen, eta ni sartu aurretik bazaukan ja, eta pixkanaka, Pantxoarekin erabakikin nuen, koño, hor baditu kantari euskaldunak hasi zirenak, klaro, ez dokamairu, eta hor hasi zen, Michela Begiori, izan dena. Pixkanaka hasi ginen kantu bat, bi, sartzen, eta hasi ginezakean dik, 78 aldera edo, baginuela, repertorio nahiko disentea. Ez behar bada erdia, baina kasik erdia, euskaraz kantatzen geneuna, eta hortik. Hotek ja, hasi nintzen errekuperatzen galdu nuen ere euskaldun kontzientzia gura. Eta gero, gertakariak, soziologikoki eta politikoki gertatzen ari zen, hor kontzienten egon, euskal arazoa bazela, Franco ementzela, gura bestea, enbata ere hasi zen indarra hartzen eta hori guzia, eta pixkanaka militante ere bilakatzen hasi nintzen, eta hori 77 aldera. Eta gero etorri zen, represiboa hemen izugarria zen, eta Burgoseko auzia. Eta Burgoseko auzia, ja, izan zen, ez dakit olako, niretzat olako gauza, nola esan, nire ideiak finkatu zituen momentu bat, soldauzkan negoen, eta soldauzkatik bordelen, aste burutan, etxera libre uzten gintuzten, eta horreko aste buru batean izan zen, Baionan, Burgosen auziaren kontrako manifestazioa izugarria izan zen, sekuran izanen beste jendek ikusit hori. Eta ni, igande aratzean, behaz, bueltan, trena hartzera noa Baionara, eta nire txaketan, trak edo panfleto bat, manaraman. Eta trenean gindoa zela, ez da ginola pastu zen hau atera nuen, eta hori.
Eta ondoko batek zen, zer duk hau, eta frantsesez bizten dena, eta hau manifestaziokoa, eta ez da gitzet hori. Eta, bueno, segitu zuen afera. Utziko dirak, eta bai, uzten aldiat, ez du problemaik, uzten aldiat. Bueno, kaserara sartu ginen, eta alko datean, astear goizean edo, kapitainak, soldauzka egin dut musikan, fanfarean, kasualitatea. Eta asteartean behaz, kapitainak, deitzen hau, hau zurea da? Tak, zer, pamfletua bitzin. Bai, benan, bueno, ez dakit nola gertatu zen, eta bagizu hemen debekatua dela, ez dakitze. Eta hor hasi zen, ni harritu gelditu nintzen, bestek salatu nintuen, berak bat zuen hori, lagun bat gutxi naukan, hasteko. Eta esan zuen, hau gerla kontseilura eramateko moduko gauza bada, ez dakitzen, nire harritu, ze hostia da, hori. Bueno, bildurra sartzeko zen. Ordurako bazegon politika represibo bat, ondo martxan zegona, frantsesi institutuetan edo hori. Eta horrek guztiak, azkarratu ninduen, gero eta indargeiago zaukan. Eta soldauzkati boltan, berriro El Fuegon sartu nintzen, eta hor bai, hor hasi ginela, gure musika hortara biteratzen. Dantzaldiaren oso akasik euskaraz kantatzen genuen eta hori. Eta esan ginezake, han sortu zen lehen euskal taldea izan zela. Eta gero hortik, bide hortatik, segituz Daniel Landara ezagutu nuen, 20 urtekin, 21 urtekin. Eta hori ere izan zen, niretzat, nire bizi aldatuko zuen, nola esango nuke, elkartze bat eta beste, eta eman zautan bere lehen poema liburua, 20 urte ditu zuera, eta hor bat zeuden olerki oso ritmatuak, esanen duke, bertso antzazutenak eta beste. Eta, soldauzkan nintzela, bazeon tipo bat gurekin gitarra jotzen zuena, bere ustez, jotzen zuena, eta denbora guztian Brazenzen kantua kantatzen zituen. Nik Brazenz naukan, menan, iuin bat Brazenzei, gaia oso gaizki jotzen zuen gitarra, eta batzutan hartzen nion, eta akordeak ikasi nituen, eta soldaztik boltan behaz, gitarra bat erosi nuen, eta horra sinitzen, beste ezakit, eta Danielen olarki bat ero beste musikatzen. Eta entzunara zinion bat, eta, txuraz, estilo ez zion asko gustatzen, egia esan. Ni, gara hartan entzuten nuen musikaldean aipatu dut, bizten dena rock taldeak eta beste, baina bat zeon, ezin antzizkoa, Bob Dylan izan zen, etzat hori, tipo hori, horako satelite bat zen, mundu hortan, zan edut, eta gero, 78an Parisen ikusi nuen, zuzenean, egia esan demora gehiago pastu zuen gitarra afinatzen kantatzen baino, eta, netzat izan zen hori ere, horako mundu berezi batean sartzea, eta hori, eta suposatzen dut, nire influenziak ere hortik zoatzila, eta Danieli entzun arazirion, behaz kantu hori, eta geroztik garabatua dutana, beste batek ilan daitzen da, eta hola hasi nintzen, pixka bat mundu hortan sartzen. Aurretik ere, aztu zai detaile bat, anekdota importantea da, 2007an lagun batek, Uztaritzeko lagun batek, santzian,
espeletan baziokor talde bat eta ikustera joan behar diaguk eta abai, eta zer duk, ez doka mairu. Ez doka mairu zan, eta, klaro, nik entzuna baraukan Benito bestia, eta hori beran zuzenian inoiz ez ikusia, eta hori. Eta hor, hasten dira, handigartzen dira, batenak, Mikel Laboa, Xabier Lete, Lourdes, bestia. Eta halako batean, ateratzen da tipo hau, Benito, bakero batekin, Lewis Strauss, deitzen zien, eta atorra edo akandora kodradun batekin, eta gitarra klasiko bat, baina sokak metalezkoak. Eta beti gauratuko naiz, lehen kantua kantatu zuena izan zen Ekaitza. Ekaitza da Donovan kantari eskoziarraren bertsio bat. Ni hor aluzinatu nuen. Tipo hau, bere jantzi, estilo, eta horrekin, eta euskaraz kantatzen gaina, hau, ezinezkoa da, ez da. Eta pixka bat hortik, hori guzia lotura bat dauka, hori guziak nun gitarra erostea dena, bestea, eta astea, nire saltzan, eta hori. Eta gero Danielek hor, antzuta, kantu bat, badiat prestatzen ari nago beste kantu bat, eta goizero, eman zautan, goizero kantua. Bera, imprimategi batean lan egiten zuen, eta hortik etorri zitzaion, inspirazioa. Geroztik errobikin hainbat egin ditugu nagusiaren nigarrak bestea eta hori guzia. Eta kantu bi horiek, presen hauzkan, eta Danielek beti proposatu zian, orduan sortu zen Elkar argitaletxea, garaietan. Eta proposatu zuen, nahi baduk, bi kantu horiek garabatzen aldizkiak guk, eta abentura hor hasi zen. Tartean, Michel Duko lehen esan dut, lizeoan ezagutu nuela, eta horako baten, Baionan, diska saltzen zuten denda batean, alkartu ginen, eta hola, solastean, eta zehar izen, eta nizet hori, eta nik izan joan, eta ez dakit nola gelditu zen, nahi baduk, ni Baionan bizi nintzen orduan, eta nahi baduk, elkartzen algaituk, eta hola hasi ginen, lehenik bi kantu hauek berakin garabatu nituen, berak gitarrista bezala, eta piskat. Eta errobiren lehen urratsak hortik hasi ziren. Danielik ikusi zuenean, kaso hori berak esplikatu beharko luke, baina ikusi zuenean, bazegola hor zerbait egiterik, nahiz eta berri diot, musikaren estilo ez zitzaiola bate gustatzen, baina, ale ikusten zuen, nomitz bat zegoela zeizatik. Eta hola hasi zen gure, nire abentura estapenetik, eta gero gurea, eta arrokara zergatik, enetzat evidente zelako, zinbestelakoa, nire kulturaren parte handi bat zela rock musika. Lehen esan du salda hortan erori nintzala, eta ito ez, baina bintzat hor gelditu nintzen, sakon, eta kantuak egiteko orduan naturalki egiten genuen, aldiz elkarrei proposatu genuelarik hori egitea hots, bateria, bajo, gitarra elektrika eta hori, esatu, hau zer da, kontu zunekin, ez dakitzet hori. Baziren aldekoak eta kontrakoak biztan dena. Eta azkenean lortu genuen. Lehen kontzertua egin ginuna, Garazin egin ginun, Manis Pagora kantolatu zuen kontzertura, eta zinema bete zen, eta lehen partean zeuden Etxamendi eta Larralde, eta gero gu. Eta gohartzen ez beti gohasi girelarik, bateria, bajoa, gitarra berrez diotean. Kantu erdian, nik uste dut, zinemaren erdia ustu zela. Ustu.
angelitu zien bakarrak, gazteak zian, noski, eta nire baitan entzatumen, ahalgetuta atera nintzen handik, uste nuen jendea atera zetzela, baina nintzen konturatzen jendea ere gelditu zela, eta beran, holako impresio gazi gozo bat gelditu zizaidan, beran, esateko ze girotan bizi ginen, ze giro zakon jendearen artean, eta hori guzia musikalki eta beste noski behietz. Zen konfliktua bat zen, abertzale giren, abertzale munduan murgiltzen ginen gehienak, enbatazik ginen, ez da gitzeur eta bestea, eta hor bat zeuden, bazekon konflikto bat, bi gizarte horien artean, hor segitu genuen, eta Danielek gerota testu gehiago ekartzen zizkigun, gerota testu, esango nuke, implikatuak, salatzaileak, beste, eta hor hasi zen, hemengo hegoaldeko abentura. Eta hemen, nik esan, hegoaldea ez nuen asko ezautzen, eta Daniel eskerra izan da gehien bat lehen loturak egin bat ditut. Baina hemen guztiz beste mundu bat zen, gure egikot zuen gauza gutxi ikusteko litzaukan, arrazoi askorengatik, eta ara nola, debekua zuka ipatu duzuna, eta beste, euskara debekatua. Baina ere, garai hartan, Arrakasta handia lortu zen duten alare. Ez zen hain erraitz izan astapenean, rigolatzen naiz, uste Zumaian egin genuela lehen kontzertua, eta hor ere hola izan zen, ez garazin bezala, hain nabarmen, baina, jate bat, hauik nondik zertu, nondik dezetozek. Claro, gure harmoniak eta beste oso desberdina ziren, eta bazeon, moskatzeko ere bazeon numait, ez dakit, akaso. Baina, hortik hasi zen, holde hori, eta 74 gora, esan genezake, gero eta kantaldi, mitin gehiago egiten ziren, ikurrinaren ateratzea ere bihurtu zen deporte nazionala, eta hor hasi zen, hor hasi ginen, hemen ibiltzen asko, batez ere Gipuzko Bizkaian, Araban gutxio, Nafarroan, zer, Nafarroan, baina, hor hasi zen azken finean, martxa hori. Orduan, bikote bezala funtzionatzen genuen, baina energia, musikaren energia, rockeroa genuen, esagin ezak, rockeroa edo folk rock, gitarra jotze modu desberdina, bestea asko zerri mitoago, Michel Duiko beti esan izan du, nik gitarra bateria bezala jotzen nula berdin, beste bakarri bomboa eta faltzen zizkidan, betza base bat zan, eta ez dakit erantzun dutan gehiegi edo nola zan dela fera, Gusto entzuten ari gara, eta beraz horregatik ez dizute... Hori izan zen hasiera eta gero zer bilakatu zen, pasatzen ditu detaileak, ze bestela... Niriat, arreta handia eman zidan errobi garaian, nik errobi zuzenen ez nuen aukerik izan ikusteko, baina errobiren abesti guztiak igandero abeste genitun eta dantzatze genitun, azkenian hemen berbena taldeek beren errepertorioan edo beren bilduman sartze zituztelako zuen kantak. Beraz, esan liteke zuen arrakastaren oihartzun handigoa ateratzezula horrek, ezta? Zure ustez zer zeukan errobik hainbeste zabaldu ala izateko eta berbena horiek beretzat ere hartu nahi izateko, zuen kanta horiek. Ze, segun eta nola begiratzen dan, mezu
oso Zuzena. salatzaileak zituzten, zuk esan dezun bezala, oso konprometituak, eta behar bada talde askok ez zituzten beren printzipioetan ere izango, baina lare kantatzen zuten, bazeukaten zerbait oso erakargarria. Zure ustez, zer zeukan errobik? Ez dakit, lehen taldeak aipatu dituzunik, bat bereziki eskartu beharko nuke, kriston propaganda egin zigutelako garai hartan, egan taldea izan zen, mila eskera beritzare egan. Eta egia da, bizpairu aldizko entzititu ginuela elkarrekin, eta hori beti hori zioten ez, zer ez dakit ze berezitasun zuen, uste lehen aipatu dutala, beste formato batean ikusten genuela, bai musika, bai ritmoa, bai kantatzeko era ere bai, harmoniak. Etzen, nola esan ezake, guk ezagutzen ditugun euskal kantuetan beti bigarren ahotsa, nola esaten duzuek, tercera edo hori egiten dena, guk batzutan aldatze ginuen, karta egiten ginuen, edo pasatze ginen harmonia desberdinekin, eta hori, berba hori izango zela, gero ritmoa kaso. Beran gu ez ginuen inoiz pentsa, egia da Michel eta ni biak ere berbena taldetan nibilitakoak ginela. Eta horrek badu bere garrantzia nahi eta nahi ez, ritmo aldetik eta beste. Eta behar bada, subkonsienteki, kantuak egiteko orduan hori agertu duela nahi eta nahi ez. Gure influentzia rock influentzitaz gain edo beste. Lotura bat beti saiatu izan gara, ni behitza saiatu izan naiz, musika tradizionala eta rockaren arteko nolako baiteko nahasketa hori aztertzen edo gordetzen altzen neurrian. Behar bada hori izango zen, ez dakit, zin dizutnik, hori beharko zinukete aiei galdetu akaso. Esan liteke zuen grinak, zuen goguak eta grinak asko Daniel Landarten mezuetan zabaltzen ziela asko, ez da? Eta nik oso gogoan daukat abesti bat, nik oso kutxuna neukalako Noragoaz zuen izena. Eta hasten zen gure toki eder guztiak, ez du kantatuko oso gaizki kantatzen dut eta gobatzen dut abesti horrekin edozein berbena talde hasten zanen bereziki unkitzen indula abesti horrek oso sentimentuz eta minez hasten zen eta oso bukaera apoteosikoa zeukan, oso indarra handikoa ez, atzarra di eta zesan bar nun, bai, abesti horrek grinak eta aipatu ditugulako, abesti horren mezua azkenian turismoaren aurkakoa zan apur bat, eta ni lotzen dut, gu garai hartaz ez ginen oso konstiente zertzan turismoa, behar badamen Tolosan edo Hego Euskal Herrian turismoak ez zeukalako indar hori edo ja Lapurdiko kostaldean zeukana, za? Eta ze pentsaman dit, azkenian, azken bolada hontan, Donosti dala eta beste dala, turismoarekin aidealako gora eta bera. Eta behar bada, horri nola aurre egin, edo horren ondorioak zein izan ziren, zuek oso ondo azaldu zenituztela, kasi 40 urte lehenago. Ezta? Pixka bat, ze irakaspen daukagu hortan? Ze esango zenuke zuk hortaz? Bai turismoaz, bai hegoalde, iparralde daukagun urruntze hortaz edo? Turismo desberdina dela uste dut Donostian bizi dutena eta guk iparraldean bizi izan duguna. Turismo hori gainera maltzurra izan da eta da, azken finean, ez da bukatu. Hemen, akaso izango da, Pasaiako jendea, edo hori, ez da aipatzen hemen, oraindik jendeak, etxeak,
arrapaladaka erosten dituztela, edo hori da presentzia fisikoa. Aldiz, gurean ez, gurean da, esaten dugunean gure toki eder guziak dituzte laportu ebatxi. Da hori egin dutela, lurra erosi dutela, bilakatu dutela beste gauza bat, beste... Eta garai hartan pikoa ez dakit bazen, urbiltzen ari ginen pikora. Eta geroztik ohitu da, jendia ohitu gara, ni ikusten du nire herrian bertan, 3.000 biztanle eskaz, 2.000 biztanle gaude, eta horietatik euneko esan nuke 30, azken 30 urtetan kapotik etorritakoa dira. Horrek esan nahi du, bertako jendea, hori bizizena, nekazariak eta beste, joan direla. Baina, joan badira, saldu ere badute. Eta bakizu, behin saldu, betiko galdu. Hori esaten da, eta hori gertatu da, iparraldean, eta gertatzen nahi da, boinik ere. Orduan, naiz eta, bai, egitura desberdina izan, azken finean, turismoa, nik ez dut deus turismoaren kontra berez, nire gustatzen zait kanpora teatzea eta gauzak ikustea eta beste. Turismoaren perbertsioa beste bada. Hau, ez da, gehiago turismo, akaso desberdina aipatzen nolarik lehen, hori da, ez? Bata da, jente aparra, samalda, etortzea golpez. Benen bestea da, nahiz eta samalda ez izan, ere bada, etortzea eta dagon tokian aprobetxatzea erosteko, perbertsio bat sortzeko eta beste. Eta hori zen kezka azken finean, zen turismoaren hutsaren kontrakoa baizik eta turismoak zaukan perbertsio hori salatzea, irauten du. Bai, behar bada, 3. adinako jende asko ere etortzen da, zarrak edo etortzen dira Lapurdiko kostaldera. Mila esker, Merkatu. Paris aldetik edo etan toki hartzen dute. Zuzarra baldin bazean ere bai, Ez, hori anekdota txiki badut, bilua txikia behin ikastolatik etxera gindauzela, kotxe hilara batean, kolan aurkitu ginen, eta nire aurrean zagon andarazar bat, eta kotxea abiatu duenean kalatu zuen, eta nik ai amatxi, segi entzina, eta besteak atzetik, zu ere itatxi zira, Arrapazak. Horregatik izatut. 3. ainera aipatzen dugu lehi kontuz. Bai. Gure bidaian segituko dugu aurrea. Errobin jota gero, pixka bat, erabakitzen duten bakoitzak zuen bidea hartzea, gutxi gora bera, Michel Duko bere aldetik. Zure kasa ere hasi zinen, baina haren eten bat egin eta Akelarre taldean hasi zinen. Beraz, herri. Berriro berbera talde batean. Berriro berbena talde batean eta Euskal Herri osoa ezagutu zen. Bai. Beraz, zure ustez ekarpen egin dute berbena taldeek eta anekdotarik edo baldin badaugazu, estimatuko genizuke. Ekarpena lehen esatutana, azken finean da, uste gu hasi ginela iganekin lehenbiziko dena berbena osoak euskaraz egiten, euskaraz kantatuz behintzat, eta harritzikoa zen, ez nuen uste horrek, saltza horrek hartuko zuela, eta azkenean, sorpresa jarra izan zen, Akelarren sartu nintzen, errobi baratu zelarik, urte betera, tartean disko bat atera nuen, eta proposamena izan nuelako, eta beste alde batetik, elikagaia ere bazen,
zerbaitetik bizi behar, eta nik lan funtsezkorik ez naukanez, proposamenan onartu nuen, beran baldintza batekin izan zen, repertorioa guztiz aldatzea eta hori guztia. Bueno, eta maionesak hartu zuen, eta zergatik arrakasta gure izan zuten, ez dakit, behar bada ingrediente lehen, aipatu ditugu ingrediente hori guztia bazaudelako, roka, bestia, kantu tradizionalak, dantza tradizionalak eta beste egitea eta hori. Eta egia izan, musikalki ez nuke esango Akelarre izan dela nire esperientziarik sakonena, baina, plazerrekin egindako gauza izan da, eta gelditu dira gauza batzu, eta hori, baina interesgarria bazen, neketsu ere bazen, ez, 250 goratik berbena egitea urtean, ja zen eromena bezala kasik. Eta gero, nire kasuan esklusiboki hortara dedikatu, eta ez nuen astirik ezer egiteko ondoan, eta hori guziatu. Erabaki nuen, handik 3-4 urtera, ustea, eta hori. Ez da gitzu erantzun duten zure galdera. Bai, lasen. Bai, hori izan zen. Oain, zuke lehen aipatu duzu bezala, aberaztasun aldetik, bai, Euskal Herria ezagutu nuela, kasik puntu nagusien guziak, bai, Nafarroa, Araba, eta beste. Ezagutzen ez nuen aurretik, noski. Eta horrek, gerorako, ate asko zabaldu zizkidala. Batzu itxi, baina beste batzu zabaldu ere bai. Eta anekdota bat kontako dut, hemen gaudenez, Tolosan. Akelarren sartu dintzenean, lehen urtean, Ibarran jogi nuen, festetan. Eta atxaldean heldu ginen, kantau, eta gero egiten nuen, etena egiten nuen, afaltzea joateko. Eta afaltzea gindoa zela, taldeko batek esan zuen, gaur, langostinoa jango izkiaguk. Langostinoak, jode, ni harritu langostinoa. Jartzen gara, maian, eta haratzen dute, txalada mista, eta holako plater bat, piper berdeakin. Jan, eta nizai, eta holako batean, eta langostinoak noiz. Otxe jan dituk eta. Osondo, Akelarre bukatu zenean, beraz berriz heldu zenion zure bakarlari bilbideari. Bai. Eta kostazitzaizun Akelarreren zama edo Errobiren zama gainetik entzea eta zure izen propio hartzea edo? Bai, ez da egunetik egunera egiten, Ez, lehenik Errobirena, barkatu. Eta gero, Akelarre fresko zelako, eta hori guzia. Eta ez da erretxa, jendeak identifikatzen zaitunean olako gauza finko batekin, edo bikin, edo. Hortik jendeari kostatzen zaio ateratzea, eta beste, eta gainera ni hasintzanean bakarlari bezala guztiz aldatu nuen pixkat estiloa, akustikoago, ez dakit, lehen diskoa nikoratzen naiz Joseba Tapiari ditu nion, gaztetxoa zeon, 22 urte zituen, eta proposatu nion, rock, nola esako nuke, egitura baten barruan, tradizioa sartzea eta hori, eta ikustatu zitzaion. Eta orduan, eskaintza ere zen erretxa jendearen zan, ez da, beran geho, beste alde batetik kantuak ere hor ziren, Errobiren kantuak hor geratu ziren, Akelarren taldeko batzure bai, eta pixkanaka uste dut atera nintzela. Atera zinen. Bueno, pixka bat gogoan dut diskoetako bat Amurizarekin batera egintzen nola, pixka eta aurrea xego zan, ez da? Behar bada bertsolariak oso estimu handian zenitun, badituzu oraindik ere.
Eta, bueno, oso uztarketa polita izan zen, behar bada, bertsolari handi bat, garai hartan txapelduna, musikari handi bat, ere. Baina, esan liteke, garai hartan oso ohikoa ere etzala bi arlo lotzea, ez da? Pixkat moda bat hasi zen nolabait esan da. Arlo diferenteak eta batzea, gaur egune marrazkilariekin eta gauza zabalagoak ere ikusten dira, baina orduan nahiko berria zen ura. Nola gogoratzen duzu garai ura eta ze moduzkoa izan zen zuen elkarlan ura, Amurizarena eta zurea? Lehen Daniel Andarra aipatu dugu, Pantsoa Sendezte ben ere bai, benen Daniel Andarra da. Eta nire bigarren, nola esango nuke, gaperioa edo etxea mantentzen dituera, Xabier izan zen, noski. Xabierren ezagutzanik egin nuen, goizutan egin ginen, omendu zuten, hango herriko preso bat, eta Xabier eta Lopategi zien bertsolari bezala, eta nik kantatu nituen bizpairu kantu, eta gero afaldu genuen. Bueno, nik izenez noski Xabiera ezagutzen nuen, baina izatez ez. Eta orduan, gurekin afaldu zuenan Juan Mari Olano, gai hartan gestoretako parteide izena, eta alako batean botazun olako ordago bat, maian, laizter, martxa bat antolatzen diaguk, txipi-txapa deitu zutena martxa, eta beharko ginike kantu bat, jendeak errez abesten duena amistiari buruz eta olako zerbait. Eta, Xabier hortako, beti prest eta jauzi egiteko moduan, eta bai, zer diok eta, zegatik ez, eta hola hasi zen abentura hori. Claro, martxa, handik, hilabete batera edo zehon, eta halako batean handik Hiruzpalau egunera, telefono Xabierren ditzen dit. Bueno, ni prest diat, zotziko txikian, nik izan da bezala, eta amnistiaren demaren hitzak eman zizkidan. Nik eman nion trama, errepikan trama, hori. Eta, jode, hanekin, eta bai, ni behartua melodia bat egin martzio batu nahi, eta doiu bat asmatu, eta ez dakitzeu eta bestea. Eta, klaro, aste bat pasatzen da, bi pasten dira, hirugarrena, eta Olanok ian je, eta hori pres alduzu, eta bai, lasai. Eta, hoitzen ez Hiruzpalau egun lehenago, aterazi zaidan hori, abesti hori, grabatu genuen, noiz goratzen nuen estudio baten, eta hori erabili zuten, kantu, nola esan diteke, eslogan bezala, eta hori. Nik nuen sekoron pentsatuko gehatuko zenik, baina, bueno. Eta Xabierrekin behaz gure lehen kolaborazio hori izan zen. Eta geroztik, egun baten, hori izango zen 87an olako zerbait. Bai, 7an, eta nik urte batea edo, dei bat etxera, tozen zait, emazte bat, eta bai, ni Arantxa naiz, Xabier Amurizaren emaztea, eta ara, Xabierrek proposaman bat baluke zuretzat, eta alkartzen algaren, nomait, eta ni arraro aurkitu nuen, bera, Xabier ez jartzea telefonoan. Eta bai, nahi baduzu, hor geldituko gara, hemen aritzetan gelditu ginen, arrastopean, eta han agertu ziren biak, eta zirriat egin, hostia. Operazioa aukizuen, hotxean, eta zintzuen hitz egin, eta horrean Arantza, interprete bezala. Eta hor proposatu ziren, esan zian, mira, nik bertsu idatzi batzu behizkiat, eta batzuk doinu bat dutena eta bestek ez, eta presintazken ez, hor, iruditzen ziren, zerua gainera etotzen ziren, hau ze hostia duk. Ja, beste kompromiso potolago bat, eta hori. Eta, bueno,
nola ez esan, holako proposamen batei. Nahiz eta ez nekien sobera norarin noan, Eta hola hasi zen gure abentura. Geroztik, demora pasa zen, eta Xabierrek aboltza errekuperatu zuen, eta tarteka deitzen hanje, zetan abil, eta baize, laizter aurra sortuko zaiguk. Bueno, behar bada sortzen delako, eta gero azkena izan zen, hanje, jaun hartzea egin beharko hilaster, eta azkenik izan zen, hanje, ezkondu Baironen, zeu zer egin jauk. Hori kontatzen du bere liburuan, enaz, banaz, liburuan. Bueno, azkenian lortu genuen egitea, eta esperientzia oso aberatsa izan zen denetzat. Ez hori bakarri, baizik eta Xabierrekin kolaboratzea beste. Eta Xabier, esan nezaket, nire bilbidean izan dela, bueno, lehen aipatu dutan bezala, pertsona. Eta da. Xabier ez da bakarri bertsolaria, Xabier da idazlea, da artista handi bada, eta ez gira konturatzen, batzutan bere izena aipatzen dugularik, zetaz nortaz ari giren. Eta gero, da beti prest den pertsona bat, langilea izugarria, eta da. Beraz, galtzaundik badu idea urrengorako, ez? Xabier Amuritza ekartzea. Adibidez, bai. Oso ondo, bueno, zu musikari oso engaiatua izan zea, ez bakarrik politika arloan edo abertzaletasunean, euskara ere oso barnean daramazun zea da. Eta hain zuzen horregatik, bueno, zentsura jasan behar izan dezu, ezta? Hainbat tokitan zentsuratu izan zaizu zu eta beste asko. Nola biziliteke, nola egiten zaio aurre musikari zen neurrian eta hortik bizi behar dezun neurrian, nola egiten zaio aurre olako, nola esango nuke, olako kolpe bat? Barkatuko zulenik Xabierrei, Xabierrei testoak, bere bertsoak eman zizkidanean, harritu nintzen bertso horiek zuten nola esango nuke, mamiaz eta batez ere poetikoki eta beste. Eta hor, konturatu nintzen Xabier bertsolaritik beste gauza bat zela ere bai, hori azpimarratu nahi nuen. Eta hori Lazpeit beti esan diate, bai, kantari implikatua edo kantari... Ez da bat ere kalkulatu dutalako horrela, da, bueno, nire barrotik ateratzen diren gauzak, edo aterarazten ditutan gauzak, ateratzen dituela naturalki, eta beste, eta naturaren kontra joatea, ez da, ez nire kasuan, ez da inoren kasuan. Eta gertatu izan zaizkigu, bai, itezke kontatzekoak anekdotak eta beste. Baina, debekoarena beste gauza bat izan da, eta jakin behar duzue, Bizkaiko aldundiak dekreto bat atzu zuela nire aurka. Garai hartan egiten zen olako programa bat urtero, herri-zerri programa egiten zuten, eta aldundiak diru bat ematen zuen kontzertuak kantolatzeko eta hori, eta taldeak kontratatzeko. Eta ni barne negoen. Eta hor gertatu zen Maiabin, gertatu zen justo egun hartan edo bezperan gurutze jantzi hiltzela Madrileko komisaldegi batean. Esan dut hiltzela. Ba ezpada. Eta hor, momentu batean talde batek galdetu zidan, banderola bat, egin diaguk eta hori barrura sartu ginezakek, eta nire gatik ez dago problemaik, eta jarri zuten eszenario pian. Nik ez nekiena zen, garai hartan antolatzaileak Gesto por la Pazekoak zirela.
Eta nire izena programan sartzeko atera zuten Bakezaleak kantutik. Bakezaleak kantu hori gustatu zitzaiela, eta, koño, suposatzen dut letra ez zutela ondo irakurri, baina, bueno, eta hola gertatu zen, geroztik kontatutako zea dira, horik. Eta hor, gauza bitxiba gertatu zen, momentu batean pertsona bat, antolatziletariko bat, etorri zen, nolako lazo urdi batekin, gara hartan ezakin nortzegon baituta, nahiz goratzen, eta hori, ez, nik aipamen batekin nuen gurutze jantzina, eta kantanun kantu bat, eta hor etorri izan tipo bat, ezakin, lazo urdinakin, eta ezakitzea esan ziren, aipatzeko, nik nahi dutan egiten dut, eszenarioan nago, eta nik ez duzue behartuko, lako zuek nahi duzuen egiten, ez. Bai, bena hori dedesku da, nahi dutan aipatzea eta ez aipatzea. Bueno, hortik hasi zen nolako gauza bitxi bat, arraro bat, eta zenez gogoratzen uste, Jonego Irizailaiek deitu zidala, esan ez zu, hanje bakizu Bizkaiko diputazioak, aldundiak, dekretu bat hartu dula zure kontra, bai, nik zertzen dekretu bat hori, eta hor hasi zen movida bat, mediatikoa, dekretu hori beti indarrean dago, nahi dutenean erabilizakete, baina nire kasuan bezala beste askoren kasuan, ez da, behinan egizan ondorio bezala, nik uste inoiz ez dutela ondoko urteetan emeste kantaldiik egin Bizkaian, azken finean. Horrek ere balio du. Bere alde ona ere izan zuen bere. Bai, gero hori zehazten bagara debekoarena ez dena eta hori guzia baditaike nuntzera ipa, bai. Ni bakizu, gu hemen hasi ginelarik nola zen, bazegon bulego bat Frankon garaian, ofizina de turismo kultura y turismo lako zerbait, nahiz goratzen. Eta ara eraman behar gintun gure kantuen itzulpenak, eta tanpoi bagatzen duten edo zensurao edo akzeptao. Behaz, hortik hasita, bagizu, debeko bat gehiago edo ez da grabea. Bueno, lehen aipatu duzu soldautza iten aizinela, zure kentzion batek. Pelmaura, bai. George Brassonsen abestia jotzen zitula, eta zu ikaragarri nazkatzen zintula. Bai. Baina gerozti disko bat eskaini zenien. Nola tanda hori? Bai. Bueno, ez, Brassens, berrio itzuliko naiz, irugikata hortara, ze tarteka irratian zuten ginumerarik, bazeko programa bat irrati perifirikoetan, Frantzian, eta pasatzen dituzten, garai hartako modan ziren kanturi guziak, Beatles, Rolling hori guziak, eta tartean, edo Brel, edo Brassens, edo bat txartzen zuten. Jode, hori gaztetzenean, aldatu edo horreko zeo zer egin. Eta geroztik, claro, Brassensen kantuak musikalki zitzaidan beste gustatzen menan. Testua alere, bai, testuari beti kasu egiten nion. Eta soldauzkan tipo horrekin, han ikasi nituen kantu batzu. Derrigor gaina. Eta horiek gero bueltatu nintzenean, bueltan hartu nituen, testuak idatzita banauzkan etxean. Horiek berra eskuratu nituen, entzun nuenean Pako Ibañezek atera zuen disko bat, Brassensen kantuak, espainolez, gazteleraz, grabatuak, Parisko Olimpian, 2002an izan zen hori uste dut olako zerbait. Eta patxozen ez duenek, ematez izan zian, hau ezautzen duk eta ez, hartu zak eta entzun. Eta esan, koño,
Eta guztau, eta erdaraz egitera albadat, zegatik ez. Eta hola hasi nintzen, bat egin nun, naiz beti, fama txarra, la reputazion, horrekin hasi nintzela, eta hola tarteka bat, beste bat, eta nire lagun batzuek hola tarteka entzuten dituzten bazkarita, bat beste kantatzen nuen, tarteka, eta denek, jode, zegatik ez duk zerbait egiten, horri buruz, eta hori. Eta ez naukan hola oso argi hori egitea, ze alde batetik arraizkutsua ikusten nuelako, ze Brassens monumentua da, eta... Baina, kantua baruzkan, eta proposatu ziaten kontzertu bat prestatzea, apropos, Brassens hiltzen Jutamezortzian, behaz, amargarren urte hurrena, balko zerbait, eta nire kantuak, eta esan nuen, behar bada aprobetxatuko dugu grabatzeko. Eta hor garbatu nituen, ez dakit banik, 15, 16 bakatu. Bat ere, helburu eta grabazioa entzun, eta behar bada hemen baziko zerbait egiterik, eta hola atera zen, ez aurreti pentsatuta, hola atera zen azke finean. Beste inor omendu nahiko bazenu, zein aukeratuko zenuke edo? Badituzu hor, aitortza eskutuak. Bob Dylan aipatu duzu, behar bat? Bai, bina, ez dakit, badauzkate batzu, inak, baina, ez dakit, oso, arraizkutsu ez dut izango, baina delikatua da holako zerbatean hastea, ze bagitze kostatu zitzaidan Brassensen egitea, eta hankasartzeik egin gabere, ez da erretxa, esan dut, eta gero, Bob Dylan epatzen dugulari, dimentsiotaz ari gara, edo... Bueno, bat edo besteak aso bai, zergatik ez, baina ez da lehen aldia, hori aipatzen didatela, eta, baina geho, arriskutsua da ere bai hori, hori egiten ari zaren tartean, beste guztiak laga hartutzu bazterrea, eta deskonzentrazio bat izaten da, nahiko importantea, eta orduan, ez dakit, ez dut uste hola, bat bakarrik hartuko nukenik, ez. 13 disko, atea dituzu, bakarlari bezala. Abai? Ala jartzen du Wikipediak. Kontatu hau txikia. Hori da. Hoietako bat, kutxunena zein dezu edo? Badezu kutxunik edo abesti solteak dira, berbada? Ez dut kutxunik, bina, erantzun bat badut. Baduzu. Bai. Kantu kutxunena egiten ari naizena. Ara. Bai, erantzuteko. Ez dakit, ez dut. Denek dute lekutxo bat, zure baitan. Bai, batzuk beste behin ogillo, eta, ez. Irrati esatarire aitu zinen, berbenatan aitu zinen, zure lanbide bezala, baina irrati esatarire izan zeagun erdiz, okerrezpanao, gure irratian aitu zinen, eta bizi, Baionan. Eta Bilbon ere aitu zinen, ez da? Bai, astepenean, irratia martxan jartzen gehien bat. Baina gure irratian, bai, zan lan bat bezala, demora erdiz edo hori, baina lan oso interesantea, Euskarazko irratia zenez, bere nekezia guziekin, baina ez zinuen lan finko bat, handera egibertzen unkasik, berri gitari izan, animatzaile, teknikari, lokala garbitu, eta, azten ditut bat beste, baina lan oso interesgarria, ez daukat deus ikusterik eszenari horrekin, baina
badakizu hala ere, publiko bat baduzula, imaginatzen duzuna, zer gauza izan like, eta gero, erantzuten duena ere bai. Nahiz eta ez ikusi, boltan etortzen zaizkizu, eta gero, mundu hori ere bada, nunbait, artearen jarraipen bat bezala, ez, holako. Eta gero, jendea ezagutzeko parada ere bai, jende asko ezagutzeko parada, eta bai, interesantea. Urte asko damazkitzu mundu hontan, musika munduan, eta zein esango zenuke dela gakoa hain luze irauteko? Ez da hit. Ez da hit. Hombre, nik uste importanteena da zure portaera inala, no, esako nuke, inala zintzoa izatea. Ze, hortik bide horretatik apartatzen bazira, ez dago barkamenik. Esan nahi dut, eta zintzotasuna aipatzen dut, estetikoki, edo filosofikoki, edo politikoki, nahi zuen bezala. Estilo batetik bestera pasatzea, beti arriskutsua izaten da, eta arriskutsuaz gain da provokazio bat ere bai nunbait. Adibidez, ni ez dakit, golpez konturatzen da jentia, koño, baina oain jo ez dik gizarte aferetaz hitz egiten, edo gizartea, eguzkia, txoriak, loreak, eta beste kantatzenik ez dik. Hori izango litzake, ustez, funtsezko kontradizio bat. Beaz, nik uste hori da, horrek badu garrantzi handia zintzotasuna, eta geho, erosokorra izateare bai. Hombre, nahi eta nahi ez. Erasokorra ez dut esan, erosokorra. Euskorra. Euskorra, hori da. Nola ikusten duzu gaurko musika panorama? Badakit oso galdera potoloa dela, baina printza batzuk esaterik baleo? Nik uste, Euskal Herrian musiko estilo guztiak aurkeztua diela, edo bintzat. Hemen ez dagoela sekta berezirik edo muga berezirik. Jendea ateak zabalik ditula, eta gero eta produktu gehiago ateratzen dela, nunaitik. Batek aipatzen zautan behin, uste duzu musika mailan euskarak gailurra jote duen. Gailurra, lehenik, gailur bat jartzen danean, izan diteke zuretza bat, eta nintza beste bat, edo euskal hori oso gauza astratua da. Ez dakit gailurra jo duen, baina gero eta pena handiago horikin ikusten dut, oain modan edo normal aurkitzen dela, geroz eta gehiago taldek inglesez edo kantatzea. Gaina, askotan entzun izan dutan hitza. Ez baina, gure estiloa espresatzeko inglesez behar bada asko zobe diaguk, erosoago senditzen gaituk, eta hori. Hor nire zalantzak baditut, ez esateko nire ezadostasunak. Beaz, hori ere bada, euskal musikan momentu honetan, maleruzki, baina bada. Euskal musika
nik uste berez kreazio aldetik eta ondo doala. Pasatzen dena da, gero eta diru gutxiago badagoela kulturako orokorrean esan nahi dut, eta gaztek sortzen diren talde gero eta ezintasun gehiago dituztela, claro, gu bezalako kokodriloek edo ez da nola esan behar den, behar bada bentokia hartzen dugulako gehiegi, hori ere entzun izan dut, ez? Betiko zea, bueno, hor ja ez da, hor badakigu zer den, gibelean hor da, dirua badagola, benan ez dela kulturari ematen, eta horrek dituen ondorio guziekin. Nahikoa da ikustea ze programazio zegoen aurten Donostiako aste nagusian, Bilboko aste nagusian, eta hor gelditzen zara, koño, eta euskal musika nonduk hor, nuntziok. Nik ezagutu ditut Donostiako aste nagusia eta Bilbokoa, nun egunero baziren hainbat eseratoki desberdin euskal musikarentzat, eta beste, horiek desagertu dira, bai, minimoki egiten dute bertsolariak hemen, dantza tradizionalak hemen, eta hori, baina ez da laguntza, beharrezko laguntza, politika kulturala nahiko tristea da alde hortatik. Bueno, uste dute amaitzea tokatzen dela, ez? Bai, luzatu gara gehiagi. Tizela. Azken galderatxo bat Tolosan gauden ez, eta seguru behin baino gehiagotan jo duzula Tolosan, Akelarrerekin, seguru, Errobirekin. Bueno, anekdotarik edo, gogoan baduzu zerbait, Tolosaz esan ditekenik? Bueno, Ibarrakoa zaparte. Ibarra ez da Tolosa egia da, bai. Ez dutola gauza berezirik, ez. Bueno, beraz, ondo irutzen bazaizu, abesti bat kantatzea eskatuko dizugu. Egia esan, nahiko hartuta dago, baina, bat saiatuko naiz, eta ez dizuek galdetuko zein nahi duzuen, ez? Ez? Ez derek batera esan, nik aukeratuko dut. Bueno, lehenik mil esker, una hurbildu zaeten guzieri. Eta ez hurbiltzeaz, bakarrik, baizik eta gelditzeaz. Ez baita guti. Eta Garbine mil esker zuri ere, bai. Olerkaria izan banintza, aurkinezake xuxen hitza, bideratzeko nere eskaintza, zuri nere aitortza. Aspaldidanik nauzu aldatzen, beti fidelki sustengatzen, oker banabil nauzu zuzentzen, eta beti maitatzen. Bainan kantari soil bat naiz eta,
dena koska eta kezka, algutiko sasi profeta, ilusioz beteta, hartzazu otoi nere eskaintza, badakit guti dela, kantu hau zuretza da, kantu hau zuretza da. Margolaria izan nahi nuke, zure itxura marrazteko, kolore bizi zapainezake, biziena gogoko. Zor dizudana nola ordaindu, da nere kezka ta grina, nien naiz ezer zu ez bazaude, hau da egi gordina. Eta kantari soil banaiz eta, dena kezka ta koska, ahalgutiko sasi profeta, ilusioz beteta, hartzazu otoi nere eskaintza, badakit guti dela, kantu hau zuretza da, kantu hau zuretza da. Baina kantari soil bat naiz eta, dena koska ta kezka, ahalgutiko sasi profeta, ilusioz beteta, hartzazu otoi nere eskaintza, badakit guti bada, kantu hau zuretza da, kantu hau zuretza da, kantu hau zuretza da, kantu hau zuretza da. Bueno, bate bat kantatzeko gogokin etorriko zelakoan. Eperrak badititzu, bere biegalak, bai eta burun gainin, kokarda eser bat, zuk ere aldin bazunun, gaztetasun eser bat, neskatilen gogatzeko, biro hori polit bat, zuk ere baldin bazunun, gaztetasunen zer bat, neskatilen gogatzeko, bilo hori polit bat. Amorosak behar luke, izan lotxagabe, gaia zebiltia, ez duken herabe, egunaz ebiltia, dezore leike,
Xoriak ere oro, aiatsoz dirade, egunaz ebiltiar, desore leike, xoriak ere oro, aiatsoz dirade, ebili izan uzu, gaiaz eta beti, eiatzamanen janez, lili ezer hori, azkenian atzaman dut, oi bera tristeki, lumarik ezerrena, beitzaio erori, azkenian atzaman dut, oi bera tristeki, lumarik ezerrena, beitzaio erori, eta orai euskaraz, la la la. Azkenian atzaman dut, oi bera tristeki, lumarik ezerrena, beitzaio erori. Mila esker.